Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki, Jauna, Kristo erruki, erruki, Jauna, erruki dakigula, jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko Jauna, zure semearen oinazetan, bere amak gurutzearen ondoan parte hartzea nahi izan zenuen. Emaiozu Elizari ere, Mariarekin bat egitea Jesusen nekaldian, gero bat egiteko arekin piztu eran. Zure seme Jesu Kristo gure Jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Emeltarrei egindako epistolatik, senideok, Kristo, haragizko bere bizitzaldian, eriotzatik gorde zezaketari, behar abandiz eta negamez, otoitzak eta eskariak egin zizkion, eta bere eginpeagatik entzun egin zitzaion, eta semea izanik ere, bere neke artean ikasi zuen esakin izaten, eta bere betere ditxirik, haren esateko bide bentzat, betiko salvamen iturri egin zen, jainkoak apaiz nagusi izendatua, Melkisedek sailean, Jauna esana. Erantzun salmoa, salban azazu Jauna zure erdiz. Zugana bentzera Jauna ez nadila benire dutxa, zure zuzentasunez honik nazazu atera, belarri hori nubik izainezu, zatoz da izter askar azazu. Bai hauek Jauna zure urtasuna, beldur dizutenei gorde diezuna, zugana bintzen direlei giza aurrean agertzen diezuna. Jauna zuekin, Jesu Kristoen evangelioa Santuaren liburutik. Aldi hartan, Jesusen gurutzearen oinean zeuden, bere amaren izan, Kleofasen Maria eta Maria Magdalena. Jesusen bere ama ikustean eta han bertan berak hain maite zuen ikastean, honela esan zion amari, Andrea, horra hor zure semea, eta gero ikasteari horra hor zure ama, eta du ezkero ikasteak bere etxeak zuen Maria, Jaunak esana. Gaurkoan, Elizak ospatzen du Ama Birjina Doloretakoa. Doloretako Ama Birjina, dolorosa, nahigabetako Ama Birjina, hoixe da gaurkoan bereziki gogoan hartzen deguna. Atzokoan ospatu genuen gurutze santuaren goralpena. Jesusek gurutzean hilez salbazioa ekarri zigula. Eta gaurkoan bereziki bere ama hartzen dugu gogoan. Urtean zehar hainbeste aldiz bezala, halako toki berezia dauke guretzako Ama Birjinak egunero eduki behar dugu gogoan, baino ez ahaztutzeko urtean zehar horren beste festa ospatzen ditugu bereak, bere adbokazioak, bere bizitzako pasarteak, eta gaurkoan oso bereziki Ama Birjinak nola bizitu zuen Jesusen nekaldia. Ez da entenditzen zaila, seguru asko izango zela gehien sufritu zuena, bere semea gisa hartan ikusita, ze nolako kolpeak eman zizkioten zigorkatu, arantzazko koroa jarri, denen aurrean modu lotsagarrian aurkeztu,
gero burlaka ibili ziren, baita ere jarri zizkioten purpurazko bat, kapa bat, horrek ere izugarrizko min eman zion, gero kendu bai zioten, dena odolarekin bat eginda hola zeuken bizkarrean, izugarrizko nekaldiak eta gero gurutzea ezin eramanez bere semea ikustean, eta gero gurutzean josi zutenean, eta gurutzean sufritzen azkenik hil zenean, pentsatu dezakegu nolako mina, nolako esan genezake halako tristura izango zuen Ama Birjinak une guzti haietan. Horregatik, nik esango nuke seguru asko Jesusen nekaldia ikusita gehien sufritu zuen pertsona bera izan duzela. Eta kunplitu zan hortan Simeonek egindako profezia. Esan zion, ezpata batek zeharkatuko dizu bihotza. Eta pixkoat profezia hori eta Ama Birjina batez ere gurutzearen ondoan zegoelarik sufritzen eta bertso eder batzu de latinez, Stabat Mater Dolorosa, musiko askok eta egin izan ditue beren konposizioak eta bertso zoragarriak ditugu, hain zuzen ere agertzen ditutenak zenolako sensazioak, zenolako momentuak bizituko zituen Ama Birjinak. Alde batetik, izugarrizko mina sentituz, baino bestetik ere esan genezake halako serenidade handi batekin, bere semearen ganako maitasuna eta baita ere ulermen ikaragarria erakutsiz. Eta hantxe egon zen Ama Birjina, bere semearen ondoan, gurutzearen oinean. Pentsatu dezakegu zenolako momentu gogorra, baino aldi berean halako hitz ederraiek esan zizkion Jesusek Ama Birjinari. Horra hor zure semea, eta joan bere apostoluari horra hor zure ama. Eta gaurko evangelioan entzun ditugun hitz berberak. Eta pentsatu dezakegu zenolako poza ere hartuko zuen halako hitz ederroiek entzunda, eta nola gordeko zituen bihotzean Ama Birjinak. Jesusek gurutzeetik egindako eskari berezi hori. Horra hor zure semea. Eta guk danok ulertzen dugu, ez ziola bakarra esaten Ama Birjinari joan zaintzeko, baizik eta kristau guztiok zaintzeko eskatzen ziola Ama Birjinari. Gaur egun ere, hala sentitzen dugu, zerutik gure amak, Ama Birjinak zaintzen gaituela eta gurekin egoten dela. Mundu hontan erromes gabiltzan bitartean, zerurako bidean. Eskatzen diogu bada, alde batetik, berarekin ere bat egin dezagula. Eta erakus dezaigula berak une hartan sufrimenduaren bidez erakutsitako maitasun sakonura. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eska dezagun, gaurko egun honetan bereziki sufritzen ari diren pertsona guztien alde. Batzuk gaixorik daudelako, beste batzuk gertuko norbait gaixorik daukatelako, beste batzuk ikaratuta daudelako, beste batzuk norbait galdu dutelako. Eta guztien alde eskatuko diogu bereziki Jangoikoari doloretako Ama Birjinaren bitartez. Eska dezaiogun Jaunari, eta eska dezagun baita ere, Jesus ezagutzen ez zuten guztien alde, bere amaren bidez ezagutzeko aukera izan dezaten, eska dezaiogun Jaunari. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo, gure Jaunaren bitartez. Pekatarion ama, Birjina zaitugu, zu
Zogan gure bihotzan, goke pentzen dugu. Zogan gure bihotzan, goke pentzen dugu. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia Jangoikoari eskaintzerakoan. Jainko errukitsua, Maria Virginia doatsua, Jesusen gurutze ondoan zutik zegoela, gure ama egin nahi izan zenuen. Onarritzazu zure izenaren goresgarri, haren omenez egiten ditugun otoitzak eta eskaintzak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen onai eta beti, Jainko jauna kantuz aitortzea miragarria zerala santu guztien ospean, eta batez ere Maria Virginia ospatzen dugun honetan, zure maitasuna gorestea, haren eskerronezko kantu berarekin. Egia da bai handiak egin dituzula mundu guztiaren alde, eta gizaldi guztietara zabaldu duzula zure errukia, zure mirabearen ezereztasuna ikusi, eta haren bidez gizonari eman diozunean munduaren salbatzailea. Zure seme Jesu Kristo gure jauna, beronen bitartez, zure haunditasuna aitortzen dute aingeruek, beti pozez elkarturik zure aurrean. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere, gure kantu hotsak. Santu, santu, santua, dira guztien Jainko jauna, zero lurrak beterik dauzka, zure dizdirak Osana, zeru goienetan, bedeinkatua, jaunaren izenean datorrena. Osana, zeru goienetan. Santu zerabai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu, zerala jauna, zerorez etorri arte, hau da. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin,
Frantzisko gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoren Ama Maria doatsuarekin. San Jose bere senarrarekin apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldire eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzendezu Ona hemen Jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inorzun etxean sartzeko, baina esan zazuz bat eta.
egin dezagun otoitz. Betiko erospenaren sakramentua hartuta jauna, apalik eskatzen dizugu. Maria Birjinak bere semearen oinazetan parte hartu zuela oroiturik, bete dezagula gure bizitzan Elizaren onerako Kristoren nekaldiari falta zaiona. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedinka zaitzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Zeruko ama...